Egunon. Oker ez pagaude, harrapatu zaitugu aireportuan, Uruguaira joateko hegaldi hartzeko puntuan. Bai, momentu honetan Hondarribin harrapatzen nauzue, Barcelonarako bidaia egiteko eta barruan gaude barkatuak, baina momentuz badaukagu denbora, entzuten badizute zarata eta liabilean da bai. Bagoaz, badakizute guk harreman handia izan dugula PP-rekin eta berak ordezkatzen duen espazio politikoarekin, eta, azken agurra egitera goaz, berari, bere lan munduan berarekin borkide izan diren guztiekin, eta bai, pena hundiz, bagenekin PP ja bisatu ziguten azken egun hauetan gaizki zegoela, baina merezi duen omenaldi horretan parte hartzera goaz, Euskaldun bezala, sozialista eta ezkertiar bezala, eta abertzale bezala bai. Hartu eman estua izan duzu PP Mujikarekin, bai bera hemen egon denean, arekin bertan, Uruguain bertan ere egon zarete, azkenengo noiz izan duzu haren berri, arekin noiz hitz egin duzu? Azkenengo aldian, badakizu hemen bere azken liburua aurkeztu zela, nintzeukinuen horea bere prologoa egiteko eta bideokonferentziaz egon ginen, ekitaldi publiko batean, Donostian, naizek antolatua, eta gero beti beraren inguruko jendearekin harreman estua daukagu, ez dut esango egunero hitz egiten dugula Uruguaiko emurkidekin, baina bai astero hitz egiten dugu eta pixka jakin izan dugu, eta azken aldian ni ezin izan zuen, baina jamandu hor ziren presidentzia hartzeko ekitaldi horretan, Gorka Lejabarrieta egontzen berarekin, eta txakrita horretan egon ginen, eta esan nahi dute nahiko unkitua gaude, baina uste dugu PP-ren eredua gelditzen zaigula, gu asko ikasi dugu berarekin, oso aholko onak eduki ditugu beraren partetik, eta beti sentitu dugu Euskal Herriaren lagun bezala eta ezker independentistaren lagun bezala. Bai. Ezkerraren zate referente politikoa izan da Pepe Mujica, Latinoamerikan bereziki, gurean ere esango zenuke baietz, asko azpimarratzen direlako Pepe Mujicak esandakoak, asko goraipatzen direlako, beste kontu bada horiek gero aplikatzen ote diren. Bai, eta nik uste dut, aipatu izan dela, berak, gehien bat badago gauza bat, nik uste dut, nire ditzi personala da, bizi dugula gara historiko banu, politikamente zuzena eta postureo asko dago, eta berak nik uste dut gauza bat egin dula, gauza guztien gainetik oso importantea dena, berak eta Luziak ere bai. Porque asko hitz egiten da Pepetaz eta gutxiago hitz egiten da Luziataz, baina Luziare laguna handia daukagu, eta da koherentzia. Esaten dena eta egiten denaren artean, koherentzia bat edukitzea. Eta uste dut, berak hori frogatu izan duena, ez? Hau da, badagola aukerari beste bizimodu bat, beste bizitza bat eramateko eta koherente izateko esaten dena eta egiten dena artean. Hori da, gure ustez saiatu behar duna ezkerrak, eta askotan lortzen ez duguna, ez? Baina bera adibide eredu izan baldin bada, gehien bat ez da bakarrik egiten zituen hausnarketa importanten gatigo, ezik eta berak esaten zuena gatik, ez bera usteroa zen, uste zuelako bizitza pasioz bizi duen eta bizi izan duen bizitza horretan, askotan galtzen gerala garrantzi gutxiko gauzetan, eta bizitza bizi behar dela besteak beste konpromiso batekin, eta konpromisoa da beste mundu berri bat, mundu hobeago bat egiteko. Gaur goizean Uruguaitik esan digute oso pertsona estimatua zela herrialdean bertan Pepe Mujica, jendeak aitortzen diola bere referentzialtasun hori, baina bere agintaldearekiko kritikotasun bat ere askoren partetik badagoela, baita ezkerretik ere, agindu zituenak, aktivismotik iritsi zenean instituzioetara agindu zituenetako batzuk ezin izan zituelako bete, ezta? Esango zenuke agintera iritsitakoan erakundeetan dauden horma horiekin topo egin zuela? Noski eta gero berak gainera horrela izartu zuen, ez? Afena da, bizigaren demokrazia formaletan, Europan ere gertatzen da hori, norbait heltzen denean gobernura ez dela heltzen boterera, ez? Askotan esaten dugu gobernua eta boterea gauza ezberdinak direla, eta hemen ere Euskal Herrian eta Estaduan
eta Estatu frantsesean ere bai noski, badirela oso boteretsuak agintzen dutenak hauteskundetara aurkezten ez direnak, ez? Eta horrek ditu, agerian uzten du demokrazia formalaren mugak. Baina nik esango nuke hori berak ere onartu zula, eta gauza hundiak egin zituela ere bai, eta horregatik dela inmaitatua, eta horregatik mundu guztiak onartzen zuen peperekin fronte zabalak irabazten zuela, ez, hauteskundeak. Gehien bat, uste zuelako berak bere nolabaiteko pobrekin eta sektore txidoekin konpromisoa, beti da nik oso garbia izan delako. Orduan, esan nahiko nuke kritikotasun, eta beti daude kritikak egiteko, nolabaiteko dutenak kerentzia bat, ez? Eta hori ongi dago, ez? Baina nik beti ikusten dut egin dena eta egin ez denaren aurretik, ez? Eta berak hori onartu egin zuen, denek onartzen dugun bezala, dela muga batzuk, segurazki zailak direnak nolabait ere gainditzen, baina Uruguai hobeago bat, justuago bat, eta herrixe xumeentzat hobeago bat egin zuela Pepe Mujika ezago ningo dudarik. Azken galdera bat, hegazkinak usten badizu bintzat. Euskal Herria nola ikusten zuen? Bere sustraien bila ona etorria zen, nola ikusten gintuen? Nik usat estima handia zuela Euskaldunoi, bera ona etorri zen, bere garaian, bere sustraien bila, Euskal Herriko laguna zen, gu beti sentitu izan dugu oso gertu, gurekiko eta Euskal Herriarekiko maitasuna nire ustez nabarmena zen, bera karrotasunez esaten zuen Euskal sustraiak zituela, eta beti egondak eskatuta hemengo egoera politikoarekin, eta baditun gogoan momentu honetan, azken adierazpen batzuk Espainiar kate bateri egindakoak non planteatzen zuen plurinazionalitatearen inguruko eztabaida hori eta esaten zuen, baina oraindik Kastilla da, ez? Zuen Espainia horretan, ez? Beraz, nik uste dut gure lagun bezala hartu behar dugula konplize bezala, gure borrokarekin, bera borrokan latza bairatu zuen bere garaian, tirokatua izan zen, kartzelan egon zen, isolamenduan izan zen, eta azkenean presidentziara heldu zen. Beti ukiditu gogoan Euskaldunak, beti egon da laguntzeko, bere garaian horrek arazoak ere zizkion, horatu filtro operazioa, Euskal militanten estadizioa, horren aurrean beraien bere erakundea parean jarri zen, horretik antzuna represioa bere izaten, galdu zituzten notez duan. Esan edute bateko kompromisoa duela, eta auki duela PP eta Luziak, eta movimentuak orokorrean Euskal Herriarekiko, eta guk uste dugu Euskal Herriak gogoratu behar dula lagun, burkide eta konplize haundi bat bezala zen, eta bere haunditasuna inorkutxik jartzen du zalantzan. Barnaldo Otegi, Uruguairako bidean, EH Bilduren idazkari nagusia, eskerrik asko gaur goizean gure deiari erantzuteagatik Pepe Mujikaren inguruan hitz egiteko hurrengo batera arte. Bale, zuei, mi esker.